Vengo de Arratsaldeon. Aste bat eta erdi barru hauteskundea dekugu, dakigu. Et les citoyens du Pays Basque Nord seront menés à désigner les conseillers départementaux. Aukerak eta berria, bosketak zenbatziko moduat gatik. Berri-berria izango da, Frantzia osoan ere. Eta boto zenbaketa horren aurrean, zalantza ugari galdera asko. Car le escrutin est placé sous le signe de l'incertitude. C'est pas clair, tout est brouillon. Alors, l'avenir du département lui-même est incertain. Le scrutin des 22 et 29 mars va être marqué par un taux d'abstention record. J'appelle à aller voter. C'est important. Gure presentzia iparaldeko eskualde batzuetan indartzea bilatu dugu. Gure indarrak batzeko eta alferrik ez galtzeko. Aldi berean, herri hau eraikitzeko alternatiba politiko bakarra da. Euskal proiektua, jeltzalea, abertzalea, demokrata eta Europa zalea. Eusko Alderdi Jeltzaleak 120 urtean Euskadin defendetatu duen proiektu berbera. Eta gu arro gauz. Eskerrik asko danori eta bereziki eskerrik asko Txaro, Itxaro, Francis, Gasusa eta Jan. Txaro Goikolea gure presidenteak argi eta garbi esan du. EAJ PNB-ren PNB da egitasmo euskaltzalea, abertzalea, demokrata eta europazalea. Egitasmo bakarra, begira da bakarra, bidasoaren alde bietan, berbera. Egitasmo handia bai, Euskal Euroregioa delako gure helburua, ez diogu horri uko egiten. Aldi berean, alderdi sumea gara bai. Sumea baina batez ere koherentea. Gaur hemen Baionan ez dut esango Gasteizen, Donostin, Bilbon edo Iruñan esaten ez dudana. Guk ez diogu inori hitz egiteko baimena eskatu behar. Guk ez diogu ez Parisi, ez Madrildi galdetu behar erabaki bat hartu behar dugunean. EAJ gara, PNB hemen eta PNV han, baina alderdi bat eta bakarra, aberri bat eta bakarra garelako. Ez dizuegu kale egingo. Izaskun Bilbao aurreko legealdian egin zuen bezala, jotakeari da Bruselan eta Estrasburgon iparraldearen interesak defendatzen. Hauek ez dira beste hauteskunde batzuk, ez. Lehen aldiz, 12 kantonamentu izango dira eta ez 21 iparraldeko lurraldeak hartzen dituztenak. Hori ere, Hollande presidentearen gobernuak bultzatu duen lurralde ereduaren erreforma okerraren ondorioa. Txarok aipatu du etorkizuna ez dagoela argi. Eta hori bera esaten dut nik ere. Departamentuen etorkizuna zalantzatan dago. Eta beren eskumenak are gehiago. Abstentzio mehatxu argia da. Demokrazian logikoena da botatzea. Eta abstentzioa borrokatu behar dugu. Abstentzioaren kontra borrokatu behar dugu. Eta guk inor baino gehiago. Abertzaleentzat behar beharrezkoa da erakustea herri honek bere kabuz gobernatu nahi duela eta erakunde propioak behar dituela. Ia 20 urte beteko dira
Frantzian estatuan gure izen propioarekin aurkeztu ginen lehen hauteskundetatik. Orduan bezala, tokian tokiko boterea aldarrikatzen dugu. Lurralde elkargo bereziaren bidez edo iparralde osorako aglomerazio elkargo baten bidez. Euskal Euroregioa osatzea ere bada gure helburua. Hori lortzeko mugaz gaindiko lankidetza egiazkoa eta eraginkorra lortzeko lana egingo dugu. Lankidetza horrek hartzen ditu giza jardueraren esparru guztiak, lankidetza ekonomikoa, lankidetza soziala, sentimenduak ere tartean daude, kultura, euskera, denok lotzen gaituen hizkuntza. Hegoaldekoek iparraldera begiratu behar dugu. Eta jakin badakigu iparraldeak etorkizun hobea aurkituko duela hegoaldera begiratzen badu. Bion artean urte luzeetan banatu eta urrundu gaituen muga hori ezabatzen badugu. Begirada batez ikusten da. Iparraldeko iparraldean zer dago? Bagutxi, pinudiak, basamortu berdez kilometroak. Eta hegoaldean zer dago? Ba, besoak zabalik ditugun 2 milioi eta erdi euskal herritar. Duela urte bat, hementxe bertan Baionan udal hauteskundei begira gizartea altzatzeko efektua sortzeko aukera eta helburua bagenituela aipatu nizuen. Benetan uste dut iparraldea esnatzen hasia dela. Baina oraindik indartu behar du bere arima euskaltzalea. Bere nortasun ikurrak berreskuratu behar ditu, hezkuntza publikoarekin konpromisoa hartuz eta euskara gure hizkuntza aitortua izateko helburuarekin. Gizarte aliantza sortzeko aukera baliatu behar du gure bakantasuna, gure berezitasuna, errespetutako duen egiturak eta administratiboa bideratzeko. PNBek esparru mugatua du iparraldean, presentzia zumea da, bai, baina, eta hori da importanteena, garrantzitsuena, baina gure proposamena handia du. Konpromiso irmoa eta aspaldikoa dugu herrialde honekin. Ez dezala inor zalantzan jarri. Da Eusko Alderdi Jeltzalearen konpromisoa, PNV-ren konpromisoa, PNV-ren konpromisoa, denoen konpromisoa. Eskerrik asko. Ole hori. Azkena.